Hemen txengaude, Etxalarren, Xaloa Telebistaren hitzaldi zikloen, bertze hemen hitzordu batean, kasu honetan Etxalarrera etorri gara, Baztan Bidasoako eskualde honetan, eta gaurkoan unat etorri gara, hitzaldi interesgarri bat izanen dugulako, azken aldian bolo-bolo dabilen gai bat izanen dugu izpide, makropoligono berriztagarrien makroeolikoen mehatxua edo balizko mehatxua edo hala ikusi dute zenbait herritarrek eta horren aritik kontrako edo bertze eredu bat aldarrikatzen duten plataformak sortu dira, kasu honetan Etxalarren Azkua Bizirik izeneko plataforma eta Arantza Bizirik ere bai plataforma hori badugu inguruan eta bietako ordezkariak izanen ditugu gaur hemen. Aipatu bezala, Xaloa Telebistak antonatutako hitzaldi zikloa da hau, eta beti ere Euskara Bidean sail horren diru laguntzari esker posible egiten dugun hitzaldi zikloa. Beraz, buelta gehiago eman gabe, gazin eztabaida interesgarri hori izatera, gurean ditugu, alde batetik Javier Iriarte, hemen Azkua Bizirik plataformakoa, atxaldeon, mil esker gurean egoteagatik. Ez da deus. Baitere, Jose Ramon Amoroz, kasu honetan Arantza Biziriketik, mil esker. Eskerrik asko zuei ere. Eta Irene Olaetxea, baitere, Azkua Biziriketik, mil esker zuri ere. Baita zueri ere. Lehenik eta behin, galdinen dugu, pixkete kokatzeko, Javier zurekin hasiko naiz. Zer da egin nahi dutena edo zer jakin zenuten, nola izan zenuten lehendabiziko hartu emana? Lehenbiziko berria izan genuen sustrai erakuntzatik. Jakin genuen lehenbiziko gauza eta orain arte dakigun gauz garrantzitsuenetakoa da Azkua proiektuan Gibelian dagoen enpresak proiektu horrek sortu dezaken energia hori bideratzeko baimena lortu zuela. Eta hori da daukagun gauz zehatza, bakarra. Hortik antzinera, bizkot hasi garena da, horren inguruan bizkot informatzen eta ikusi zaber ze. Eta hortarako, proiektu barrenean dauden bertze herriekin ere hasi gara harremanetan, Azkua proiektuaren barrenean sartuak baitaude Igantzi, Zunbila, Arantza eta Etxalar herriak. Hortaz, Jose Ramon, Arantza Bizirik plataforma sortu duzue, baina printzipioz dakigunarengatik proiektu berdina da, ezta? Azkua Bizirikena edo Arantza Bizirikena, berdin? Hala uste du. Zunbila, Igantzi, Etxalar eta Arantzako mendiek hartzen jun proiektu omen da. Eta gaina ez edozin proiektua. Beldur gaude, monstru batzuk paratu behar ezkigutela mendietan, eta normal da kontra egotea. Gu ez gara energia berriztagarrien kontra, bino ez edozein preziotan. Ez gure mendiek hipotekatu. Guk hortikan gainera ez dugu atera behar inolako etekinik, inolako mesederik, kalte bertzerik ez. Haize errota patu behar baldin behar, segure eskitoki egokigok izango dire gure mendiek bino. Gainera nire ustez ekosistema eta lur eremu hauniz bat ditugu alteratuak, kolonizatuak, hormigonatuak eta zerbaitola mendi batzuk hori nahiko ongi konserbatu direnak ere horrela hipotekatzea ere, iruditzen zigu pasada bat eta ez da gaude konforme. Zelen dugu hortan gehiago sakontzeko aukera, orain gaurkoan izan dugun hitzaldi honetan. Miren, konta iguzu, pixket, kokatu iguzu. Non egin nahi dute proiektu hau, nola irudikatzen aldugu, zer da toki hori? Egin genuen azkeneko mendi irteeran, hemen herrian dugun ingurugiruko teknikari batek pixkot esplikatu zigun nola Nafarroko gobernuk baditun mapa batzuk eta baditun zonalde batzuk markatuak, zonalde egokiak bezala markatuak olako proiektu bat egiteko. Eta aipatzen zituen, hoberena izan nintzen, Azkua menditik hasi eta Bulatxiki orgaintikan joan entzela parke hau. Eta printzipioz tamainari buruz eta ez dakigu deus ere, binon bai gaur den egunin ibiltzen den teknologia kontutan harturik, bai espero izaiten aldugu turbina handiak izatea, ez? 200 metroko altura duten turbinak, eta horrek erran nahi du bakotxak behar duen zimentazioa, behar duen oinarria, diametroa, zaten aldela 25
metro diametro, eta azpira, hain, bueno, hormigoia abaila. Eta gainera hori, entzinera ateri nahi duen enpresa, Zelena Renovables dela, Madrilen daukala bere figura fiskala, kasualidadez da enpresa bat, guain dela urte bat sortu dena bakarrikan, eta bai entetu gara ere bai azkenin enpresa pantalla bat izaten aldela, Kanadan egitan fondo buitre edo, fondo ondilloitekan baten pantalla bat. Orduan ez da bakarrik non jarri nahi duten, zer jarri nahi duten, baizik eta nortzuk. Eta gehiago kontutan harturik ere, Nafarroko energia plangintza sustraiek esplikatu zigunez gero, nola azkenin, sustatu nahi da energia berriztagarria, badire modu haunitz, baina Nafarroak hainen aposto handia egin du olako makropoligonen alde, azkenin aski izitzekoa dela, nola egun batetik bertzera, energia plana 2021-2024 uste dut zaukatena, Arrontin Betia Zagolaia Parkez, Iruñitik Beiti baimendua zeudenak, eta egun batetik bertzera aldatu da energia plan hori baimenduz iparralde guzia. Bakarrik dirua sobrantzulako, orduan den alkartzen da. Hemen gu kontran agertzeko, eta gero ere komentatuko ditugu, bertzain bat faktoreak hitz garrantzitsuak direna kontutan hartzea, ingurugirua bertan bezala, migrazioa, kultura, Kultura aipatzen duzu miren, Javier, toki maitatua da, azkua, ez dakite bertak etxalartarrak, igantziarrak, sumitlarrak joaten dire? Azkuak guk, ni etxalartar bezala azkuak izautzen dut, bine badakite arantze inguruak eta igantzi inguruak etxalarko bezala mendizaleak beteta abereak, eiztariak, leku biziak dire. Eta alde hortatik ere, gure mezo, gure taldean izena ere hori adierazi izan nahi du, beti bizirik daudela eta bizirik nahi ditugula. Eta horregatik olako proiektuak arron kontrakoak ikusten ditugu, biziaren kontra ikusten ditugu. Nola baitere, beraz, bertako ondarearen ere parte da, ez? Bertako kulturaren zati bat eta hortan ere kalte izanen luke honek. Baina arte benpen mendibizkar horik erabilitugu larreak dire gaur egun, gure azinda bazkatzeko, eta, hemen aipatu den bezala mendizaletasun ere hor da, hegazti paso da, eta, hori ere kontutan hartzen dugu, jakina, oposizioa izateko, claro. Oraingoz dakigunarengatik, herri lurretan eginen ziren, lur komunaletan? Gehientzuna bai, katastrofeta begira gondu gara eta gehiena herri lurra dela iruditzen zaigu bai. Aipatutako mendibizkar horik herri lurra dira. Bai. Beraz, proiektua dugu, Zelena Renovablek eginen lukeena, ez dakigu, zer nolako dimentsio izanen lukeen, ez? Aipatu du hemen mirenek, tamaina handikoak izanen zirela, ikusita, bertzetokietan gaur egun hola egiten direla, ez dakigu zenbat hartuko zuen, ez? Mendilerro guzia hartuko zuen, bizkar guzia, bat edo bi jarriko dituzten, ez dugu informazioa Javier. Hori, proiektu zehatzik ez dago, orduan ez da garaibatin lesakan izan zen bezala, endara bizirik egin bazekiten, lekuak, eremuak, neurriak dena bazekizkiten. Baina gure kasuan, aipatu duten hasieran, daukagun hori gauzeatza da, baimen hori, hortik antzinera, ikusita zer egiten ari den, badakigu, ez direla garaibateko errotan paratuko. Gaur egunekoa lehengo ziren 40 metro ingurukoa, gaur egun diren 5 aldiz gehiago. Eta gero horrek dakarren lan guzia, bideak zabalago, dena handitzen da, maila guzietan, eta horrek sarraskia edo destrozoa ere handitutzen da puskaz gehiago bai. Ez dakit aukeraik izan duzuen Zelena Renovablerekin nolabaiteko kontakturik izateko, ez dakit udaletxearen bitartez zuen bidali duzuen mezu batean, oraingoz ez dakizu ez, bakarrik baimen hori egon zela. Arantzatik, bidalia duzuen... Zerbait badakigu, gauza hundirik, ez dakigu gainera hau antzinaterako den. Bino positibo da, jendeia mobilizatzet informatzea antzintika. Inoiz hola benetan mehatxua mai gainean patzen baldin dute, ja agudoko reakzionatzeko. Bai, arantzako nire izongi horreitzen, baina informazio bat... Eskatu zen, baina netzuten inoiz kontestu. Egia da, mehatxua erraten dugu, mehatxu erreala da. Baimen hori, konexio hori ematen duten momentutik, enpresa batek konexio hori eskatzen duen eta baimentzen den momentutik, proiektu aurkeztu arte, 2 urteko epea dago. 2 urteko epe horretan, enpresak ez badu proiektu bat aurkezten, dirua galtzen du. Orduan, guain gaude 2 urteko
epe horretan. barruan, bai. Ez badute deus ere zaten alda, egin den edo egiten ari den herri mugimenduangatikan, egia da zer pasatzen nahi da. Azkenin hau ez da bakarrik Etxalar edo azkenin nahi die bombardeatzen iparralde guztia eta ja leku batzutara joaten ez dela hainen jende igual hainen isila, ez? Orduan, bai buria gutxin egiten dunak, pues Hor saiatuko dire gehiago. Zaiten alda bulla gehiago izateatikan, bueno, erratea bira, hemen gelditzen gara, galtzen dugu diru hau, ulertzen, sustraiak hori esplikatzen zigun, hainen garrantzitsua dela mugimentua hasitzea, neurek erabakitzen aldute bira batugu 10 botariak. Bueno, pues, untara ez bira, dire ez isiltzen. Bizket, tanteatzen duten nola baitere, ez? Sistema dute hor... Ez dute biak kontrako zelarik, publizidaderik. Azkenin saltzen ari dire energia berdea, eta ez dakiz eta azkenin behar dute aldeko jendia domenpin inungo trabarik ez izatea. Bertzelare euren mezu ere ez da sobera garbi gelditzen. Hola esplitu zuten eurek, azkenin eurek enteintzen dute. Eta nik uste dut hori aurreratu gara, ez? Herri hauetan, ezpadere, nik uste dut hola, jakin dezatela benpen ados ez gaudela. Guazen ikustera zergatik dagoen desadostasun hori, zergatik ez dauden ados, hemen Jose Ramonek erraten zuen moduan, aipatu dituzue zenbait elementu hasieran, horietako bat, mai gaineratzen den lehendabizikoetako bat, bioaniztasunean izaten aldituen kalteak, gainera Javier, hau, hegazti pasako tokina barmena da. Kasu honetan Etxalarrek daukan berezitasun bat dire bere usategiak. Eta horretan ere uste dugu eragina izaten alduela migrazioan eta gurea ondare naturala babestu izan eta gehiago mantendu nahi dugu eta iraun dezala. Eta horregatik hau ikusten dugu olako gainera iparraldetik parez pare arrautzen dute orduan. Olako barrera bat arraututa, segurazki eurek ere, euren senagatik bilatuko zituzten bertze bideak. Eta batetik hori da, fauna, erran dezan, gero bertako fauna ere, ez bakarri migrazioa, bertako ere seguro eragina duela. Sortzen alduten gero, zerak egiteko erabiltzen dituzten lehergaiak, gero ibiltzen dituzten likido guziak, sortzen aldituzten lixi batuak eta olako denak eragina izan dezake. Momentuan eta gero ere, guain egunetan irakurtzen ari naiz, txosten desberdinak agertzen ari dira txorien inguruan. Txoriekin kriston sarraskiak egiten ari dire, bino kristonak. Eta gainera, txosten horretan erraten zuten taldekoa, lehenbiziko gauzet ziren zenbakietan sartzen, lehenbiziko mezu erraten zuten hau gelditu beharra da. Eta gainera, bere idatzean ere, zuzentzen diren erakundeari ere eskatzen zioten hau proiektu hauek ez zutela inongo etorkizunik. Zeba fauna batez ere txoriak ari dire kristona eramaten bai. Hasiera batean ez, pentsatzen duzu, pixket igual, harritzen aldizu, zen erten duzu, olako pala hundiak izan da, txoriek ez, pastuko direla tartetik, baina ez gero, nolabait ere ikertua dago, badituela bere impactua. Bai, eta gero datu bat zituzten, datu batzuk ematen zituzten, erraten zuten, datu horiek aiza irukoiztu edo laukoiztu egiten atziela, zebazkenin ez dituzu denak bila, ez dituzu denak aurkitzen, batzuk garrapariak hartzen dituzte, ez da gizea, orduan, eurek nahiko larritu ez zauden. Bai horrekin, bai. Jose Ramon aipatzen den bertze kontuetako bat, lehen zuk ere erranduzuna, herri lurretan eginen ziren, eta gainera horiek larreak izan dira ez, eta larren moduan erabili dira, beraz, pentsatzeko da nekazaritzan ere, abaltzean zen izaten aldituela bere eraginak. Dudik gabe, izanen duela. Zu pentsatu zenbat makinaria sartu behar da mendi horietan, gaur egun errepiderek ez dire mendi horietan. Eskabadora, gora eta bera, kamionak eta... 7 metroko pistak behar zaiten dire. Plataforma batzuk, mendiak zelaitu, pentsatu ze kalteri izaten alda baitere gure iturri entzatere, bai. Ez dugu behar, horrelakorik, guk ez dugu horrekin gaia benefizioriek aterako. Hori dena, gaina susmoa dugu barkatu, baina susmoa dugu atzean badela negozio itzela enpresa batzuntzat, gure kontura, eta guretzat ez da kalte besterik ez da geldituko. Miren, hau aipatzen den bertze kontuetako bat, behin eta berriz errepikatu duzuen aztuek, nolabait ere hemen ez direla herritarrak izanen honen onurak jasoko dituztenak, ez energia aldetik, ez elektrizitate aldetik, ez onura ekonomikoak ere, ez da? Aipatzen duzue, honen atzean dagoela dela lukro, ez, etekin nahi bat. Bai,
azkeneko informetan eta agertzen dena da, olako kokapenetan egin behar den inbertsioak egitan gero ez dula konpentsatzen etekin ekonomiko egonkor batzuk sortzeko, baizik eta enpresa horiek badoazila subentzioaren bila. Subentzioaz ler daude guain eta Nafarroko gobernuk ematen ditu, bueno, ez dut erramar nola nahi, kriterio batzanen du, baina nahiko zabala, subentzio horretaz balitu, obra egin, binon behin parkia martxan dagoelikan, pixkot uzten dutela la deriba, zenbat eoliko gustentu geldirik alde guzitan, gainera, aizin mapak begituz, leku hau aizindako ez da leku bat errandezagun bagaitezen Zaragoza ingurua, dena badakigu. Zierzo, han aizia da bat, da hitz klarua, hemen ez, hemen itxasu heldu da, ego aizia nola jotzen da, da leku bat, eremu bat aizian dako ez dena, konstantia. Lehen otzen hemen parkerikan egiten, lolako parkerikan, arrazoia honitzen gati, bineon bat aizia da. Eta, hombre, aiziak ona behar duzan olako parke bat entzineratetzeko, por supuesto, teknologia haunitza gantztu dula. Bineon edozein moduz, enpresen lukrua da, subentzio hartu, etorri, hori jarri, eta zenbakiak ja nola teitzen dien. Ez direla teitzen? Bueno, gure gain, herrien gain, gainera, gero hori desmantelatzea. Eta uran eragina, agitz garrantzitsua. Hemen Etxalarren, Azkua menditikan, hainbat baserrik hartzen dute hor sortutzen diren iturria. Herriko ura berare. Herriko ura berare hortikan heldu da. Eta urikan gabe ez da bizirik. Guk nahi duguna da biziak segitzea. Eta holko proiektu batek eman entzuna bakarri da aberastasuna Kanadako persona batzuk ere. Ez zaigu zurre dutzen hori. Aipatzen zuen hemen leheno Jose Ramonek alako mehatxuek, nola baitere, beldurra sortzen dutela, mehatxu hitza erabiltzen zuen, baina aldaketa klimatikoaren mehatxua ere hor dago, ezta? Lehen aipatzen zenuten, Javier, zuek ez zaudete energia berriztagarrien kontu? Ez, inundik ere, energia berriztagarriak beharrezkoak ikusten ditu gure bai, minio proiektu gure kasuan, gure lana bideratua dugu proiektu honetara. Konkretuki ez dugula ikusten bideragarria eta inundik ere onuragarria ez mendia berantzako, ez edo zertarako, ez herrientzako, ez biztanlentzako, ez horregatik. Eolikoak seguro izango dira leku aproposak eta eraginkorrak direnak eta ez dutela inongo inpakturik o inpaktu txikiagoak, baina gure kasuan ez dugu inondik ere ikusten. Hola pixkot gaian inguruan sakontzean eta ikusten badira lekuak industria gunetan eta holako lekutan funtzionatzen dutenak eta hor ez duela inongo gainera instalazio aldetik dena haunitz errazagoa da dena instalazio egiteko eta kontra ez gaude eta segurazki izango dira lekuak bideragarriak direnak, baina gure hemen ulertzen dugu ez dela bat ere bideragarria eta inongo unurik gabekoa gainera. Jose Ramon, zuri ere galdera hori, arantzabiziketik nola ikusten duzue, aldaketa klimatiko ere mehatxu bat dela? Bai, bueno, dena gaude kezkatuak aldaketa klimatikorekin, eta konzeptu egokia da transizio ekologikoa, eta hori dena horrekin, dena segurazki ados gaude. Bino baiter igual energia konsumitzko eredua berri igual aldatu beharko dugu ez, eta gaur egun teknologiak hauniz lagundu du, eta hauniz gehiago lagunduko du. Efizientegoak beharko dugu izan, segurazki, energia konsumitzen, eta neurri baten igual energia gutxigo ere konsumitio. Aipatzen zuen Jose Ramonek, eta hori erabiltzen den argudio bat da, ezta? Hau ez dela heldu deus ordezkatzera, baizik eta bertzerik gabe, mix energetikoari gehitzen zaiola nola baitere, ezta? Baina, egia da, halako energiarik gabe ez dela inoiz posible izanen ere, ez? Deus ordezkatzea, orduan ez da halakorik behar izango, noiz baitere, ez? Halakorik jartzea. Bai, nire iritzian arabera, petroleoakin sortzen den energia, ikatzakin sortzen den energia, guantzki guainikan bada, nuklearra ere, errandezagun, ez dela dugun energiarikan hobera, nahiz eta berde bezala kalifikatzen den. Noski baietz, instalatu beharko dela energia berriztagarri gehiago, binon kontutan hartu behar da, hori lehenengo gauza, kontsumua, efizientzia, eta gero nola egiten dugun energia berriztagarrien produkzioa hau, ez? Makroproiektuak dire nahi dugun eredua, existitzen dire gaur den egunin ere Europatik emaiten den bezala laguntza makroproiektuak egiteko, subentzio pila bat daude ere, adibidez, energia komunitateak sortzeko. Lekutik lekura egiteko, bertatik bertara.
komunitate bakotxak, zaiten aldela herri bat, zaiten aldela bloke bat hiri batin, eurek erabakitzeko nola egin nahi duten, zer errekurtso dituzten onduan, hobekien ibili eta gehien bat, hemen produzitzen dena, hemen konsumitu, ze aztuan produzitzen dena, aditzen den bezala, konsumitor balmate Donostin, bati 100 kilometro. 100 kilometrotan energia garraiatzik, galtzen da, ez dakit zenbak erraten, baina portzentai desente bat galtzen da garraiatzen bakarrik. Orduan, ez daude halako proiektu handiak ingurutan jartzia, herritan bertzen modelo bateko proiektuak berriztagarrietan datzatzen direnak egitea, gauzak egin behar direla, bai, poliki joan barra gara aldatzen. Ez hain poliki, beharko genuke martxa batin egin, bino zentzu batekin ere bai. Zuek ere, hain zuzen ere, horren aldeko apostua egin duzu ez, nolabait ere, ideia hori ari zarete nolabait ere bueltaka, zuen plataforman eta Etxalarko herrian, energia komunitate bat sortzeko asmoa ere baduzu, ezta? Bai, hori da, azkenin hemen eztabaidatzen hasi ginenik, gure lehelua gelditu ginenakin zen, ez dugu ezakin joan nahi, ez dugu erran nahi makroproiekturik ez da listo, baizik eta hori ez, bino hau bai. Eta hortan, energia berriztagarrien komunitateen figura interesgarri ditu zaigu, eta bai hasi nahi dugula poxkot horretan ikasten eta herriakin banatzen informazioa bai. Claro, hemen badago eztabaida handi bat, ezta? Aipatzen zuten bi bala taldekoak Euskal Herria bi bando daudela, honetan ere badirudi bi bando ari direla sortzen, eta batzuk argudiatzen dute energia komunitateak beharrezkoak izanen direla, doike, baina horrek ez duela aski ematen, ezta? Nolabait ere horrek energia kantitate gutxi ematen duela, eta beraz, hortik haratago ere, nolabait ere derrigorrez edo zoritxarrez jarri beharko direla, holakoak. Bueno, ni gai horretan nola energien kontuan eta ez nahi sobera, Mirerek igual informatzen aldu bizko gehizio, baina bai, denean behar izango dela. Baina azkenin dira, batez ere moduak agitz agresiboak izaten ari dire, eta hola pixko eta zalduz egiten dutena da, landana zila bota bezala, eta ateitzen den hortan, hortik segituko dute. Agitz, baina lehenkoan ere begitzen nun, arrautu nun, zera, sustraikoak erraten zuena, buskadores izaten dute. Batzen dituzte gero behin proiektua lotuta dituztenik, botatzen dituzte iragarkia eta bilatzen dituzte pertsonak lurralde horietan gestioak egiten hasteko. Administrazioekin eta horrela da, eure funtzionatzeko, eure egiten dutena da, nolabait diro jarri eta gero bilatu langileak eta langileak izan daitezela arpegi ematen dutenak zerekin, bezero jabeekin, administrazioekin eta dela horako sistema, erabiltzen duten sistema bai. Hoixen ez, da azkenen ez da bai da horre erdigunean dagona, proposatzen da bertze modelo hau, komunitatena, Arantza Biziriketik ere bizkat horren alde egingo zenuten, nolabait ere, energiaren bertze alternatiba bat. Gure herrien noski hori komunitate horren kontua didakitelik amainekan ez da kezka hori, igual bada kezka hori, baina ez da mugimendu hori. Hori bizko errepikatzai gara, efizientego behar dugu izan, nik uste dut bizko erakutsi behar digutet, ikasi behar dugu efizientego izaten. Energia uniz alferri gastatzen da. Eta ni ez naiz energia eolikon kontrako, ez, bino ez edozein preziotan. Ez gure mendiak hola monstruos beteta. Badire toki, segurezki izanen dire toki egokigoak hola haize errotak paratzeko, hemen aipatu da, industrialdeak eta hor badire poligono hauniz erdi abandonaturik eta nizterdaki, eta tamaino txikikoak eta hor da eguzki energia ere bai, bidau, energia berriztagarria bakarra ez da eoliko, badire bertze energia berriztagarriak ere bai, desarrollatu behar direnak, bino ematen du momentu honetan honekin batzuk badutela negozia ondila. Edo negozio egiteko esperantza badutela. Iruditzen zit, itxura hori du, igual gaizki pentsatzea da. Entzuten hori aipatzen duzu, atzean dagoen kezka hori, zelena renovablesena nolabait ere modelo kapitalista bat ere erraten alko genuena ez, etekina bakarri bilatzea helburu duena. Miren,
hau zeure iritzitik akaso gehiago, baina pentsatzen ez da baidere sortuko dela, haizu eta bertze modelo bat balitz, hau da, makroeoliko hori gurea izango balitz, ezta? Denena, ura denen jabetza den bezala, energia hori ere denen jabetza izatea, eta beraz, haizu, eoliko, publiko edo komunitario bat, Etxalartarren esku dagoena. Ez dakit hortan zure iritzia, pentsatzen plataforman, eztabaidak egonen direla, gai komplikatu delako, zu nola ikusten duzu? Nik naizta komunitarioa izan makroeoliko bat hemen Etxalarren ez dut ikusten, aipatutun arrazoiengatik. Xorien eragina kulturan eta bizian eta uran. Ez nuke nik gure ura hipotekatuko energia gehiago izateagatik, ez. Energia sortzeko badire bertze alternatibak, gainera Etxalarren aski argiak baditu dugu argero martxan, eta energia komunitateen alternatiba energia nahikoa sortzen alda, energia komunitate bat egiten aldo energiakin nahi duna. Hor da, modua desberdina dela. Kanpotik etorri eta egitea zuri dena, edo hemen guk hartu lana eta egin. Hor dago ere, denek ze implikazio egizan nahi dugu energian, ze guain arte ere, iritzi pertsonala da, baina nahiko ez aski komodo bizitu gara, emaiten diozu interruptoriri, pagatzen zu faktura, eta jazta. Binon, igual hemendik antzinera egitan aldatzen nahi bali madugu modelo hau, implikazio gehixiko hasi beharko dugu izaten, horrek harko du lana, baina ere harko du guk nahi duguna gertatzea. Hortzen, ezta? Ez da bai da, hemen nahiko konsensu ikusten dugu proiektu hori, tamaina horretakoa nolabait ere problematikoa dela, eta akaso ez hainbertzen momentu batean jabetza hori gehigarri bat izango litzateke, baina ez da eredu makro hori izaten alko litzateke arazoa. Aipatu dugu, Zelena Renovablek hemen azkuan egin nahi duen proiektu hori, oraindik ez dago informazio gehiegi, baino oraindik edo oraingoz herritarrak ja martxan patu dira, eta aurrea hartu nolabait ere proiektu hori. Ikusiko da, zer gertatzen den honekin, eskatuko dizuet bakoitzari, nolabait ere konklusio bana, hitz pare bat, zuen azkeneko mezu bat botatzeko. Konklusio bana, baina nire esperantza eta honistan erran izan dut dela proiektu ez izautzea. Proiektu ez badu izautzen, nik uste irauzi handia izanen dela. Eran izan, nire horren ondori hartzen dut, pixko gure lana edo nonbaitera jetu dela, edo ni nahi nuke benpin, nik esperantza hori dut. Denborari, mirenek adipatu duen denborari pasatzea, eta ja nolabait atzentzea bine, gauza hauekin sekula ezin da baztertu, ze loutzitare igual nozpaite ernatzen alda monstru hau, eta orduan bigilatu beharko dugu dena dela. Jose Ramon, ernego beharko dugu. Gainera, batzutan atzentzen dugu aipatzen bine, orain dela 25-26 urtere asmo bera izan zen, Orduan, gure inguruan hainbat haize errota edo parkek sortzeko proiektu izan zen, bakarrikan egin zen eskurren lehizakoa, miai Zarantza eta Zubieta eta Goizuetako mendiak hartzen zuen proiektu bat izan zen. Nafarroa gobernuak bertan berean utzi zuen hori arrazoi, inguru giro arrazoien gatika, ez dakik gaur egun arrazoi berdinak edo berberak direla iruditzen zit, baina, orduan ernegon behar dugu, bai. Mehatxu gehiago etorko dire, hau da, beste bat. Miren? Bai, nik ere ernegotin agitzaldekoa, gainera ez bakarrik gargero badakigunak proiektu bat gainin izaiten alduguna, baizik eta denak, ze erran bezala Nafarroak ireki du atia iparraldera, eta hau izan behar da zerbait ere herri guztietara letu behar dena, eta denak preste egon beharko duguna. Orduan, ernegon, martxan gaudenak ere lagundu, alden egin pixko turbildu, eta baita ere bertze energia motak eta modeluak nola sustatzen aldiren, pixkot ikasten hasi eta joan pentsatzen guk nahi bali madugu hemen energia sortu eta ez bertzi kanpotik etorri eta egitea, zibarko dugula pixkot energian gaian interesa jartzen, gaur egunin energia dela janaria bezin importantea. Makroeolikoen mehatxua, hausen gaurkoan hemen Etxalarren izan dugun hitzaldi itxo edo eztabaida
bueno, solasealdi hau, Xaloa Telebistak antolatutakoa, aipatu bezala, Euskara Bideanek ematen duen diru laguntza edo laguntzari esker, bueno, espero dugu zuendako interesgarria izan dela, eta ea, zer gertatzen den honekin, jakinen dugu gehiago etorkizunean, ez eskertzea bakarrik gelditzen zaigu, gure gonbidatuei, Javier Iriarte, mil esker, handitz. Eskerrik asko zuei. Jose Ramon Amoros, eta Miren Olaetxe, mil esker.